Ai, zema gente! Hola, egunon, zer moduz? Ondo? Ondo edo oso ondo? Bale, oso ondo, ni bebai. Baina, amagoiak eta biok, egin nahi dugu gauza bat, olatz etorri baino lehenago, ze olatz serioagoa da. Ez da gure modukoa. Orduen, eskatu behar dizuet gainera zuei egitea, ni badakite oso errez irtengo zaizuela. Oso errez. Eta, zuek erabaki dezakezue egitea edo ez egitea. Pertsona libreak zetelako. Hori bai. Bueno, baina eskatuko dut, bale? Listo, igual esango diazue baiet. Bale, abestuko dugu danon artien. Holan, igandea hasteko modu honean, abestuko dugu zorionak zuri. Hori badakizue, ezta? Men musika zale eta musikari asko daude. Bai, ikusten dut, men, jende asko dagoela, musika zalea. Beraz, nik esaten dutenean, 1, 2 eta 3, zuek, zorio... Berriro, nik esaten badut, 1, 2 eta 3, zorio... Bueno. Zuek hemen aurrekaldean oso ondo, baina atzekaldean... Eskerrik asko, Eskerrik asko, Sonia, baina gaur ez da. Gaur ez da nire eguna. Iraian laukuanaz. Bai, horregatik. Igual, errauin sarien, norbaitek esadotzu, eske batzuetan ordenagailuak datuak gaizki jartzen ditut, orlan pizkat logaritmoa, Ez da zuretzat, Ez da zuretzat asunto hau guztia, ez da zuretzat. Ona etorri gara sari batzuk emotera, eta ekitaldi honen parte edo hause da. Hori da esan behar nizuna, Sonia. Guk sari batzuk banatu behar ditugu, zer gabitzen ben Sonia Nazuri abesten, zer ikusi du honek. Oso ondo abesten dute, entzun. Hori egia da, baina zer ikusi dauka honek Koldo Eleizalde sariekin? Zer ikusi handia dauka, Izan ere, aurten, zenbatgarren edizioa da. Aurten? Pentsatu. Ia. Pentsatu. Ixa. Pentsatu danuk. Ixa. Makiltxo, ixa. Ixa, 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 makiltxo, ixa. Baina horrek zer esan nahi duen badakizu? 39. edizioa dugu. Orduan nik pentsatu dut. 40 urte, bete, baino harinago, hau ospatu beharra dago. Eta horregatik, danok, super, ozen, abestuko dugu. Zorionak zuri, orain ulertu dut. Zorionak beti, zorionak Koldo Eleizalde. Zorionak. Bai, orain harrapatu dut. Egia da esaten nuen, zer ikusi dauka honek? Hau, beste? A ber, 331 lan aurkeztu dira. Ez nuen piperrik ulertzen. Eskerrik asko, orain bai, kokatu naiz. Bueno, egunon guztioi, ongi etorri. Bai. Osondo, hori da, ongi etorri guztioi. Seminaritxo areto eder honetara. Lehiaketa honetan literaturaren forma guztiak kontutan hartzen dira. Poesia, bertsoak, koplak, komikia, ipuin kontaketa, txisteak, podcastak, antzerkiak. Bai, guztira 331 lan aurkeztu dira. Bai, eta esan beharra dago, sekulako kalitatea dutela denek. Bai, antzerkia eta ipuin kontaketak leku berezi bat hartu dute aurtengo sarietan. Bai horixe?
Hori da, eta esan behar da, parte hartzaileak gora egin dutela, sari, lehiaketa honetan, eta hori, esan duguna, oso kalitate honeko lanak aurkeztu dira. Oso lan honak eta epaimaikideek zaila euki dute. Ez dakit urrengo edizioetako topatuko duten hain errez epaimaikideak, Ez da erreza hau, ez da erreza. Hori da, eta dakizuenez, ahoskotasuna lantzeko, bertso eta antzerki arloko programa bereziak eskaini dituzte ikastetxeetan, eta guzti hau, udalak diruz lagunduta. Mi esker, Bergarako udala. Horrez gain herrian ere martxan daude jardunen antzerki eta bertso eskola. Zondo bereaz, txabelo zaparrada bat eskatu nahi dizuegu parte hartzaile guztientzat. Hau pasuek. Zorionak guztioi! Zorionak zuei! Hori da, zorionak. Eta, hau esan da, Sonia, ezta, gure lanarekin hasi behar gara. Bai. Eta gurekin batera, sari emaileak ditugu. Direla, Eider Usabiaga, Euskara Batzorde burua, Markel Azkagorta, Lurralde Batzorde burua, eta Estepan Plazaora, Euskara Zerbitzu burua. Txalo bere bat, beraientzat. Prez zaudete, pilo azari banatzeko, dinamiko, bai. Forma nago marra. Ondo, ipuinekin hasiko gara. Bai, ipuinak lehenengoko taldean. Mariren hankak, Marine Gabilondorenak, Basoko animaliak, Daniel Gomezenak, eta Txakur galdua, Lur Unamunorena. Igo zaitezte mesedez oholtzara. Eta txalo bero bat! Ondo, eta orain, argazkitxo bat aterako dugu. Zorionak, benetan lan ederrak egin dituzue, batzuek jaztute zer gehiagorik entzun nahi. Zaria dauke, jazta, listo. Ondo, maitiak, zorionak. Joa zaitezkete. Aupa. Ondo. Ipuinak, bigarren taldea. Eta saridunak dira, Anuk Izagirre, kangurua edo untxia ipuinagatik, Lur Kuadros, baso misteriotsuagatik, eta Maili Outeriño, Naia eta bere lagunak Anbotoko Mariren bila. Igo daitezela sari hartzera. Hauek patxada gehiagorekin hartzen dute, bakite, fama zer dan, eta tranquil datoz. Oal behin baino gehiago eta paso dute zaria. Eta orain bai, txalo bero bat, beraientzat, bai! Ondo. Zorionak, neskak? Zeman neska hemen, holtza gainean, hori ez da oikoa, normalean betira bazan digute. Ondo, eta ipuinekin jarraituko dugu. Hirugarren atalean... Biloson, Ur Azurmendirena, Etxe Sorgindua, Kaiet Azkarate eta Ur Bilbao, Aizearen liburu magikoa, Irati Samaniagorena. Igo daitezela, sari mila. Txalondi bat. Ondo, txalo bero beraientzat, merezi dut eta. Apai. Ondo merezita, zelan doa zurduritasun horiek. Oso ondo. Urduri ja ez. Listo, ja. Boltsa jasota hobeto izten da. Ondo. Apa, kuadrilla, zorionak.
Eta jarraian, ipuin saritu bat irakurriko dugu. Munduan beste asko bezala, bazegoen Australian, kanguru abenturazale eta lotxati bat. Leo izenekoa. Oso gaztea eta normala zen. Belarri luzeak zituen eta buztana motxa, bestek bezala. Baina bazegoen arazo bat. Bestek Leo gaizki tratatzea eragiten zuena. Ez zuen kanguruek izaten zuten poltsikoa tripan. Horrela jaio zela esaten zioten gurasoak, Leo negarrez joaten zenean etxera. Lagunek barre egin eta iseka egiten zioten. Lurtetarra, poltsiko gabetarra. Leo lotxatia zenez, ezen gai izaten ezer esateko eta negarrez joaten zen etxera. Horrela ematen zuen egun osoa. Egunak pasa ziren eta Leok berdin jarraitzen zuen. Jada, aspertuta zegoen. Eta ez bat eta ez bi, handik joatea erabaki zuen. Biharamunean gauzak batu eta leku lehor eta triste hartatik alde egitea pentsatu zuen. 5-6 ordu beranduago itxasortzera heldu zen. Eta zoragarria zela iruditu zitzaion. Ez bait zuen ordura arte itxasorik ikusi. Orduan, itxasontzi handi bat ikusi zuen bere begiren aurrean. Argi gorriak zituen, eta poliki zijoan. Aiba, hortxe sartuko naiz. Ea, nora eramaten nauen. Hor, leiho bat dago. Agian, harri batekin apurtu halko dut. Esan eta egin, zuaizkartetik harri bat hartu eta BOOM! Leihoa apurtu eta barrura sartu zen. Leku argi eta zabal batean zegoen eta esploratzen ibili zen handik eta mendik loak hartu arte. Begiak zabaldu eta harrituta gelditu zen. Leihotik begiratu zuenean, ur-jauzi eder eta erraldoi bat ikusi zuen. Gora begiratuz gero, leklua esploratzen zebilen jendea ikusten zuen. Leo posposi zegoen, han ez ziotelako inor barrerik egiten. Handik, 2 ordura, itxasontziak gelditu egin zen eta jendea ateratzen hasi zen. Gauza bera egin zuen Leok. Herri hartan, etxe politxak zeuden. Ezustean, koletadun betaurrekodun ume alai bat gerturatu zitzaion. Iepa, nola duzu izena? Zera, Leo naiz. Kaixo, Leo, ni zer naiz. Zergaitik zaude hemen? Ba, ni kanguru bat naiz eta poltsikorik ez dudanez ona etortzea erabaki dut. Nik ez dut uste zu kangurua zarenik, Zu, untxi erraldoi bat zara. Horregaitik ez duzu poltsikorik. Benetan? Hori uste duzu? Izarrek esandakoa egia zen. Leo untxi bat zen. Eta Euskal Herrian zegoela konturatu zenean, erabaki zuen bertan, bizitzera gelditzea. Eta alabazan. Edo ez bazan. Zardadilla, kalabazan, eta ateradadilla. Bergarako plazan. Txalo handi bat! Eskerrik asko, Eskerrik asko, Anuk. Eskerrik asko zuo guztioi, ze idazten ez diren gauzak ezin dire irakurri eta gu orduan etorko ginateke ona irakurtzera ipuinak edo egitera ipuinak eta ez genuke eukingo materialik. Ulertzen, beraz, asko maite zaituztegu. Sortzaile guztioi, eskerrik asko. Oso ondo. Baina aurrera jarraitu behar dugu zariekin. Bai, ipuinekin jarraituko dugu. Hori da, orduan, jarraituko dugu 4. taldearekin. 4. taldean, 3. saria, Lur Mendietaren itxaropena. 2. saria, Ekia Mendietaren liburu misteriotsua. Eta lehenengo saria, Nazmaren azken desioa, Nerea Badiolarena. Hori da, igo daitezela denak eta Nerea Badiolak ezin izan du etorri. Eta norbait bidali badu, bere saria jasotzera, igo daia bere ordezkoa. Estela, bidaliko diogu. Hori da, banatuko dugu, banatuko dugu. Ez eukin zalantzarik. Oso ondo.
Zorionak. Zorionak. Txalo bero bat, ez? Oso ondo, zorionak neskak. Eta guatzen jarraitzera. Ipuinekin jarraituko dugu, eta lau zenbakiren ondoren, ze zenbaki doa? Bost, oso ondo. Bost garren taldearekin jarraituko dugu. Bigarren saria, azalaz aratago, Mai Martinena, eta lehengo saria, Artemuga, Mikel Martinezena. Txalo handi bat, eta mesedez, Bai. Mikel dato. Bai, eta Mai ezin izan da etorri. Bai, bidaliko diogu. Bidaliko diogu, bai. Bidaliko diogu, guk ez dugu jasotzen, banatzen ez dugu zen sariak, ez pentsatu gaizki gutaz, Apa, Mikel. Osongi eta ipuinekin bukatuta. Bai, amaitu dugu, eta poesiara goaz. Hori da. Poesia, bosgarren taldea. Hori da, bigarren saria jaso du Ainhoa Pardinak bihotza bere poesiagatik, eta lehengo saria Asier Iparragirrek hartuko du Endeka Pena poesiagatik. Txalo bero bat! Bai, jasotzera datoz, Txalo bero bat, jasotzera txalo bero bat, txalo bero datoz. bat. Eben, hori da, oso ondo. Eta Asier, bertan zaitugula, zure baimenarekin, zatitxo bat irakurriko dugu, zure poemarena, zure baimenarekin, zeurea baita. Bai, ematen diguzu. Ez joan, osea, pertsona hona gara. Oso ondo. Oso ondo. Oso ondo. Eta ene buruari galdetzen diot, ze leku den hau? Salamanca, Cuenca, León edo Bergara. Kalera irten eta ia denak gazteleraz. Bere etxean bazterturik euskara. Euskal Herrian ote gaude edo Guadalajaran? Nik enuke euskaldun izan nahi, euskarari gabe biziko bagara. Eta guk bultzatu ezean, geure hizkuntza ez da jalgiko plazara. Euskaldunok euskara baloratzen, errespetatzen eta erabiltzen ez badugu. Nora animatuko da, ura, estimatu, errespetatu eta ikastera. Atera behar genuke euskara buruetatik, bihotzetatik, etxeetatik, ikastetxeetatik, euskaltegietatik, erakundetatik, kalera. Bizi dezagun eta gailendu dakigula euskaraz bizitzearen plazera. Txalo handi bat, eskerrik asko, Asier. Bai. Osongi eta jarraituko dugu sariekin eta orain bai bertsoetara goaz. Bale, bertsoak lehenengo taldea. Eta ditugu. Arantzadi ikastolatik LH 6-sekoek egin dute superheroiak. Eta Arantzadi ikastolatik ere bai, 6Bek egin du Bergarako jasak. Txalo handi bat, talde birentzako. Eta etorri saria jasotzera. Badatoz. Oin, da, txalo zaparrada, oin. Aurrera. Bai, asondo, zorionak, berriro zuek hemen. Hauek bizari, ja. Bai, batzuk apuntatzen dira, kategoria guztietara, badakizue, gauza asko egin dezakezuela, ez bakarrik ipuin bat idatzi, bebai bertxotan, edo komiki bat margosten, bebai, adituak bazarete. Dida. Osea, que bai, zuek danari, ez? Txala bero bat, eta, irrifar poli bat argazkilari zantzat. Hori da. Segura gizarete, bebai, danari. Antzerkia, dana egiten dozu.
Gelditu nahi baduzue, gelditu, baina gu jarraitu behar dugu, Oso ondo, eta bertsoekin jarraituko dugu bigarren taldearekin. Eta hor, sari bakarra dago, eta saridun bakarra. Kasu honetan, Leire Galeano, Euskara. Argi eta garbi, oso ondo. Oso ondo, Leire. Oso ondo. Zorionak. Eta bertsolaritzarekin, bertsoekin jarraituko dugu, eta hirugarren taldeko sariak emango ditugu. Sari A emango dugu. Saria. Hori da. Bat, bakarra, lehengo saria. Bertso berriak, untzueri jarriak. Ekaitzaran berri, Andoni Dukun, Unai Garmendia eta Inigo San Jose. Oso ondo. Biba zuek. Bai, zorionak. Kaixo, zorionak. Oso ondo, zorionak, bikote. Oso ondo, eta orain bertxotxo bat entzu behar dugu, ezta? Bai, superheroiak. Arantzadi ikastolakoak sortutako bertsoa. LH6-zekoak, mesedez, igo, berriz estenatokira, eta abestera. Hori da. Ontxe, uste dut bai behar dutela txalo zaparrada estra. Bai. Pertsonak infernu. Oso zailak dira, zuek adostu Jendea infernura eraman dezake, rebenen magiarekin gaiztoei atake larai larai, larai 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 larai, gaiztoei atake. Kantzontzillo gorriak maiota gainetik, Supermanek laserra bibegietatik larai larai, larai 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 larai, bibegietatik. Marigorringoa du avatar moduan, jojo batekin dabil Ladybug munduan larai larai, larai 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 larai, Ladybug munduan. Gorria eta azkarra bere izena da Flash, munduari huelta bat baietzeman erraz larai larai, larai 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 larai, baietzeman erraz. Zelako dizdiratxu linterna berdea, erastunean dauka bere boterea larai larai, larai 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 larai, bere boterea. Hulkein azal berdea, arropa zikina, hain indartsua denez, dirudi burdina larai larai, larai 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 larai, dirudi burdina. Oso ondo. Oso ondo. Kostatu zaie pizka bat erreakzionatzea, baina eske igande goiza da. Lasai, lasai. Mil esker. Hori da. Zorionak. Ez da erreza, igandetan esnatzea. Ez da erreza. Begira, momentu honetarako egin dugu lehen beroketa, txazorion, azurit. Ai, baina gero ahaztu indira, edo ez dakit, erlajatu, edo ja daude errabetan pentsatzen, eta... Bai, edo hotz. Hori da, Bueno, guk aurrera jarraitu behar dugu. Hori da.
Interpretazio eta kontaketaragoa. Aipatzeko da, azken genero honetan, kalitatearen aldetik hobekuntza handia egon dela. Aurkeztu diren lan batzuk, lanketa handi baten emaitza dira, bai gidoiaren, bai eszenografiaren eta bai interpretazioaren aldetik. Hori esan da, goazen lehenengo taldean sari emateara. Eta saritua da San Martin Agirre herri eskolako HH bosgarren mailakoa Sagutxo musikaria lanagatik. Oi, madre. Oi, madre. Oso ondo! Zeriona! Oso ondo, hori da. Barrura, pillo bat zaretela. Oso ondo, torri ona, lekua usteko haiei. Amen. Pila bat zatozte gainera. Pillo bat. Ze ondo, zorionak, torri ona. Torri. Jende pila bat zauze zuen eskolan, bai. Egin aldua, hori da, batzuk aurreko lerro batean, belauniko, eta beste batzuk atzian. Zuek, belauniko. Atia, zinan zu. Ondo pasazaban? Atia nahitzen? Oso ondo. Aktore handiak. Hori da. Haintxe. Hori da. Apa zuek. Zorionak. Apa kuadrilla, eta ze ondo pasatu dozue? Bai. Oso ondo, eta politxea geratu da, ondo pasatu zenuten egiten, jendeari guztau jakon. Ze esaten zauen ikusi zauienak? Oso ondo izauiela? Bai, ez da ziur, bai, ez ziur nau, Sonia, honek primera ninja biela dana. Nibe bai, irrikitan nago ikusteko. Bai, A ber, nibe. noiz egingo dozu eurrengoa? Gu joateko ikustera. Ui! Ui. Oraindik ez daukate Ui, data barkatu. itxita. Barkatu, Eskerrik Maitea. asko txalondi bat zuentzako. Jarraitu dela. Oso ondo. Eta orain, zuen Beitu, zain daude. eskaileretatik jatxiko gara untxe. Guazen, torri. Oso ondo, guazen. Lasai Eta zu zein baten, zinen, zu lasai Katiana, baten. zu Zuek zeren saria ezin jaso zuek lasa. Tigriana. Katutxuana, beitu. Isa. Ai, Oso ondo. Bueno, interpretazioa eta kontaketa. Bigarren taldea. Oso ondo. Eta Baina hemen. talde guztiak aurkezteko eta deituko diegu jarduneko antzerki eskolakoei, ze badaukate gauza bat egiteko guretzako. Jardunekoak, mesedez, igo zaitezte, Hori da. Gauza bat erakutsi behar digute. Ia. Hori da, eta musika pizkatxo bai jarriko diegu. bai, eta Jokatzen txalo diren zapara, bitartean. bai, beraientzako. Ez jale, Oso ilara da. Oso ondo. Oso ondo. Momentutxo bat, jetxi pizkatxo bat musika. Zerez, eskerrik asko. Ametsa, arnastu. Oso ondo. Hola. Ensaiatu, esploratu, egin, eszenatokia. Romeo eta Julieta, rimak, rock and rolla. Kachondeo.
Iragazi, indarra. Argia. Anitza. Kresna. Zeta. Ale! Oso ondo! Biba zuek eta biba antzerkia! Baina itxaron apurtxu bet, zeia beste taldeak deituko dugu eta danok batera jasoko duzu saria, bale? Deituko diegu, orduan daukagu interpretazioa, kontaketa bigarren taldea, Otxoa, Olatz Almortza, Untxi Txikia, Alain Dale Silva, Landako eta Iriko, kuadrilla hau, jarduneko antzerki taldekoak, eta ikastolako irtera, Nagore Aranda, Paule Arrizabalaga, Magi Beitia, Makine Etxezarreta, Naia Larrañaga, Irune Maestre, Nara Martin eta June Turanka. Oso da! Eta Janire! Hori da! Ez da June da Janire, ez da? Bale, barkatu. Vale. Ez da June da Janire, argi gera aiken. Janire Maestre, hori da. Bueno, zelako Tudanka, argazki polita dakazuen danak irripartxu hoiekin. Biba zuek, jarraitu antzerki egiten. Hori da, txalo bero bat! Igo letrak! Gara, tiki. Nik uste doi argazki pilo bat egin dizkizuetela, Listo dagoela, baina jarraitu nahi bazue, estenatokian, antzerki zaleek eta antzerkilariek beti nahi dute estenatoki gainean egotea. Hori da. Oso ondo. Zer zabaldu? Bai, zuela daia. Bai, zabaldu daiteke, zuela daia. Eta orain beste gonbidatua daukagu, ezta? Bai. Bera da, Alaine da Silva, eta kontatuko digu... Ipuintxo bat. Bai, Untxi Txikia. Alaine, hortik zaude? Bai. Oso ondo. Ba, txalo bere bat kontalariari. Baina lagunduta kuadrillan dator, oso ondo. Oso ondo, asko zobeto. Oso ondo. Behar duzu aulki bat, edo behar duzu zerbait? Aulkitxo bat, ben. Bueno, behar duzun guztia, behitxu. Hemen daukagu lankide bat. Oso ondo. Eskerrik asko zuri be bai. Ai. Oso ondo. Hau bai dago pentsatuta. Bai. Batzutan improvisatzen dugu, baina hau oso pentsatuta dago. Kaixo. Bai. Untxi Txikia. Animaliek hitz egiten zuten garaian, baso handi bat zegoen. Hor bizi ziren animalia pilo bat. Elefanteak, basurdeak, lehoiak, tximinoak eta ere untxiak. Baina hauek ez ziren zuek ezagutzen dituzuen untxiak. Bere belarriak txikiak ziren, katuenak bezala. Untxi txiki bat oso triste zegoen, bera oso txikia zelak. Beste animali guztiekin konparatuta. Eta hori ez zitzaion gustatzen. Egun batean, bere lagunekin hitz egiten zegoela, hauek esan zioten mendi tontorrean jainkoa bizi zela, eta berak lagunduko ziola animalia handi bat izaten. Hau entzunda, korrika juntzen maldagora. Mendi tontorrera iritsi zenean, jainko lo zegoen, eta bere gana ebiatu zen nahi zuena galdetzera. Kaixo txiki, zertarako esnatu nauzu? Begiratu, oso txikia naiz eta ez zait gustatzen, bihur nazazu animalia handiago baten. Benetan nahi duzula animalia handiago bat izan? Bai!
Orduan, joan zaitez bazora eta karnazazu tximino baten azala. Hau entzun da, korrika juntzen Maldabera. Bazora aldu zenean, tximino laku ondoan zegoen eserita. Eta beraren gana hurbildu zen, berarekin hitz egitera. Kaixo tximino, zure azala behar dut. Zertarako behar duzu nire azala? Tontorreko jainkoarekin tratu bat egin dut. Zure azala ematen badiot, animalia handiago baten bihurtuko nau. Eta hori da, zuk nahi duzuna? Bai! Orduan, emango dizun nire azala. Tximinaren azala hartuta, Maldagora joan zen. Menditontorrera iritsi zenean, jainko lo zegoen berriro. Eta oihuka hasi zen jainko zenatur zen arte. Jaikitzean, untxia ikusita, berarekin hitz egitera joan zen. Kaixo txiki. Hemen dezu tximinaren azala, nik neure hitza bete dut orain, zeuk zeurea bete. Oraindik ez dezu ulertu txiki, ez dizut animalia handiago baten bihurtuko. Baina, nola ezetz, zeure hitza eman zenidan. Ez dezu ikusi jadanik zarela animalia handi bat, baina ez tamainaz, bihotzez baizik. Zeure lagunak bere azala eman dizu, zuk pozik izateko. Bai, hori egia da, baina oraindik bazoko animalirik txikiena naiz. Hau entzun da, jainkoak belarritik hartu zuen eta bota egin zuen. Belarriak handitu egin ziren. Orain, entzungo dezu animali guztiek eta zer esaten duten zutaz. Horrela, ikusiko dezu zenbat maite dizuten eta ez zara berriro txiste izango. Untxiak, jainkoari bezarkada bat eman ondoren, bazora itzuli zen eta bere lagunekin poz-pozik bizi izan zen. Ala bazan edo ez bazan, zer dadilak ala bazan eta atera dadila Bergarako zezen plazan. Baina, Mila esker, Alaine. orain agurra. Oso ondo. Ez dakit agurra hori ensaiatuta daukazuen edo ez. Baina orain improvisatuko dugu kezkatu, inor ez da konturatuko. Danok, lerroan, Hori da. eta bat, biru ezakean. Bat, bi eta hiru. Ondo! Zorionak, kuadrilla. Mila esker. Nik ez dakit untxia zen, edo pertsona, edo Alaine zen igual ipuñonetako protagonista, ze begira zenbat lagunekin etorri den. Bai. Nik uste dut hemen egi puntu bat badagola, ipuñonetan. Bueno, ez dakigu, fikzioa da, bueno, ez dakigu, autofikzioa, bueno, orain genero asko die berri eta nila, bueno, nik ezin do jarraitu dana. Baina, jarraitu aldugu, sari banaketarekin, oso ona. Hori bai. Interpretazioa eta kontaketa 3. taldea. Oso ondo, eta lehengo sariak jaso dituzte EPA-I lanagatik, Miren Agirrezabala, Iratia Perri bai, Edith Arana, Laia Arrieta, Helene Pérez eta Naia San Vicentek. Bizitza ez da beti erraza, Nagore Osarena. Eta txoriekin berba eiten zeban emakumia, Bergarako musika eskolakoen lana. Danok gora mesedez. Txoriekin mintzo zen. Oso ondo. Segi, txaloak, pila badia. Bai, merezi dute, Mantendu hor. Guztiak merezi dute. Oso ondo. Hori da. Animo! Oso ondo. Zarionak. Beitu, zuek aurretik joan altzai horti. Hemen sartu, hori da. Hola xen. Hemen, txokotxo honetan, holan, primeran, ez da? Nik hemen txuletan daukat, Nagore Osa ezin izan dela etorri eta orduan bere ama etorri da, ez? Zaria jasotzen. Eskerrik asko etortxagatik. Hori da. Beste guztiei bebai eta txalo zaparra da! Baina pose aldatu argazkiriako edo ez dakit. Aina informal, irriparretzu baten edo. Venga! Gora bihotzak! Hori da, oso ondo. Apa, izorionak, oso serio, Zigarri doguz, oso serio. Bai, joan zaitezkete.
Bai. Oso ondo, eta interpretazio eta kontaketa sariekin jarretuko dugu. Laugarren taldeko saria emango dugu. Bai, ni enredatu naiz, sariarekin orain arazo batzuk, hor, jardun antzerki eskolan, baina, hori da. A ber, enaiz galdu, non gaude? Gaude, interpretazio kontaketa, laugarrena, hori da. Orduan, bigarren saria, gure bekereke Maitia. Maite Errastirena. Hori da. Ta lehenengo saria, gu, Medea, Kokotxa antzerki taldea. Kokotxa. Kokotxa. Oia, Kokotxa. txalabera. Kokotxa. Ai, Maitia. Kokotxakoak ez etorri, deban daudelako, gero antzerkia egin behar dute, badakizue asteburuetan eta antzerki emanaldiak holandie. Bai, Eskerrik asko. Ni esker, baina mesutxo bat bidali digute. Mesutxo bat bidali dute. Kokotxakoek. Hori. Ontxe? Hori da. Apa, Haupa, Kokotxa antzerki taldekoak gare super eskertuta jasotako sarixagatik. bai, baina, bueno, justo gaur ezingo egon, ze ordu eta egun berdinean antzatzen dugu deban. Baina, bueno, eskerrik asko eta egongo ga. Gozatu, sari banaketa, agur! Pues eskerrak ez direla etorri, zenik kokotxa esaten. Bai, Ez kontatu, bale? Ez, ongietorri. Kokotxa kongietorri be, ez da? Ez dokotara zorik. Igual, orduagatik da, ja, domeketa. Hori da. Oso ondo. Eta oin, bideotxo bat ikusiko dugu? Bideo bat. Bai, beste bideotxo bat. Bai, antzeslan guztiena. Interpretazio eta kontaketa egin digute bideo laburpen bat, eta zue gozatzea espero dugu. Hori da, lagintxo bat, hemen dago. Bale? Ama, oia, nahi baduzu gure? Eta beraiek bideo ikustera. Baina momentutxo bat. Nortzu dira esagutxo horiek? Zeneleko ederrera torri garen. Zeman hori, ara. Zezuetz potoloa. Zein hori? Hori ez tondola, hori txiki-txikia da. Hori, ara. Ez dut bizitzan horren zuetz potolorik ikusi. Nik ere ez? Zenbat urte izango ditu? Batuta baino gehiago. Erango ezan baino gehiago ere bai? Noski. Leiona munak baino gehiago bai? Ni ratatouille, ni izpi. Ni Randi. Eta zuen nortzuk zarete? Ni Mantxi. Ni Maia. Ni Muxu. Ni Pepe. Urte askotara. Zeinen leku ederra den hau. Zuek hemen bizi zarete? Bai. Eta zuen non bizi zarete? Irian. Iria? Zer da hori? Iria, leku izugarri ederra da. Modernoa. Gau ez argi betea. Eta xagutxoak diru hartu zuen eta denda erran zen gitarra erostera. Eta orduan, xagutxoak gitarra hartu zuen, eta bere etxe aurrean gitarra jotzen jarri zen. Handik gutxira, txakur bat sortzen. Eta txakurra triste joan zen. Ama, aita, hitza ematen dizuet berriz elgar ikusiko dugula.
hau dena amaitutakoan, zuen bila joango naiz. Espero dut betiko araiak berriz bueltatzea. Ez zaituztet inoiz ere ahaztuko, benetan diot. Egunero gogoratuko ditut zurekin bizitako momentuak, samina dut bihotzean, eta itxaropena gogoan. Laster arte. Ni, 15 urteko gazte bat besterik ez naiz. Mia nire bizitza ez da bat erraza momentu honetan. Nire gurasoak gerra bat dagoen herrialde baten daude. Ta ni hemen, atzerrian. Orain dela denbora asko hasi zen gerra, baina oraindik hor dabiltzate, borroka. Ni erebesteratua izan naiz. Eta ezagutzen ez dudan familia bati lotu naute, gerra gure herritik eros eta gertuago dagoelako. Okerrena, nire gurasoak gure jaioterrian geratu behar izan dutela. Hemen nagoenetik, arraro sentitzen naiz. Inor ere ez gerturatzen, eta kaletik noanean, besteen gandik bultzadak eta iraina besterik ez ditut jasotzen. Beldurez bizi naiz. Edozein egunetan nire herria erasatuko dutelako, eta nire gurasoak egunero beraien bizia arriskuan jartzen dutelako. Beldurra, ikara, ezin eguna eta frustrazioa sentitzen ditut nire bihotzean, eta ez dut gehiago. Untxi txikia, animaliek hitz egiten zuten garaian baso handi bat zegoen. Hor bizi ziren animalia pilo bat. Elefanteak, basurdeak, lehoiak, tximinoak eta ere untxiak. Baina hauek ez ziren zuek ezagutzen dituzuen untxiak. Bere belarriak txikiak ziren, datuenak bezala. Untxi txiki bat oso triste zegoen, bera oso txikia zelako, beste animali guztiekin konparatuta. Ta hori ez zitzaien gustatzen. Oh, amalur eta guzkizpi! Begiratu jozu zoritxarreko emakume honi. Bere eskuak seme-alaben gainean jarri baino lehen. Esku odoltsua. Esku suizida. Izugarria da jainkoen ola isurtzea. Agur amaren zaintzari! Alferrik izan dituzu horren beste desiratutako seme-alabak. Babes gabetasun iluna behartu ostean. Zori gaiztokoa! Zori gaiztokoa! Zori gaiztokoa! Zori gaiztokoa! Zori gaiztokoa! Zergatik amorru bizi hori? Zergatik maitasunaren osteko hilketa gogor hori? Bazen behin, Kereke izeneko herri handi eta berezi bat. Oso berezia. Herriak 4 auzo zituen guztira, baina Kerekeko auzo bateko biztanleek zerbait ezoikoa zuten. Bekereke. Arazoren bat zuten bakoitzean, Bekerekeren gana joan, eta honek konponbide bat ematen zien. Bekereke haitzulo batean bizi zen, eta mota askotako arazoei aurre egin ohi zien. Gure Bekereke maitia! Esaten zuen adibidez baserritar batek. Eza da zupe erantzuten zion. Nire animalien gazta, ez da niri gustatuko litzaidaken bezain goxoa. Zer egin aldezaket? Emani ezaiozu txokolate pixka bat, eta ziur gaztarik goxoena izango duzula, Eskerrik asko, Bekereke! Ai, zelako txixan! Jagar egiteko eta iraten ateratzeko. Ja, gainean ekingo naiz. Ba, joan eta gen horretara. Azkar. Ta zelatan bazuen herrian? Ba, Patxita Begoñaren lehenguzina Maria Dolores Zilda. Barkatu, komunak? Eskerrik asko! Bueno, esaten Joana, Maria Dolores Zilda egula. Haze tristura. Tristura? Hitz egiten da bakarrezekin Andro horrek. Tristura ez, haze lata. Ez esan hori emakume gaixoa. Gaixoa, ura azpian behezen isiltzen ta. Bueno, zea banoa. Agur. Ez daki konturatu zareten, baina Maria Doloresen hiloba hileta guztiaren zehar mugikorrari begira egonda. Egia. Gaur egungo gazteak ez dakite benetako bizitza zer den. Mengerutxak dira. Agur! Agur. Zuek, kozan mugizu hori. Menten ditu digute. Guazen eskarmentu bat ematera. Bai, guazen. Animaliek hitz egiten zuten garaian, 8 batek
bapo jan ondoren, tripa ondo beteta zuela, bazoko ibildiditxo bat egitean pentsatu zuen. Digestua egiteko horixera honena. Eta betartean, bazoko lagunekin itzengo dut, nita zer pentsaten duten jakiteko. Erbi txiki polit bat aurkitu zuen bidean. Egunon belarri handi, ezadazu, nor da indartsuena? Zeu zara indartsuena, Otso jauna? Egi biribila da hori, inolako zalantzarik gabe. Otsoa, egoaizea baino arroago, basoan aurrera egin zuen. Bai horixe, bikaina da Otsoa izatea. Nondik hasi gaitezke bila? Pentsatu pixkat, gaur goizean ikusi dituzue. Nik, Mariatxo eta Mariatxo, Txomintxoren portalian zegoan. Zuanean, bisa joan dira bat. Agian basora doian zu bisa zeharkatu dabe. Zeharkatu dabe, bai ala ez? Ez da, seguru. Bueno, eta Matxale eta Martin batek ikusi ditzu. Aztegunian Martin eta Oixok ikastolara juteko geratzen ga, baina igandea denez agian Matxalenekin geratu da. Ziburutan eguala elkarrekin ikusi ditut. Zubirun joaten, gainera Matxalenen motxila azekan, baina gaur domekia da. Badirudi Laurok zu bisa zeharkatu dabela, baina segaitxik, Non dago Leire? Ez, hemen nago. Ai, Leire, beti berdin. Bueno, ekarri da duzue baimena? Bai. A ber, hemen guztia. Bai, hemen duzu andereño. Niria bebai handez. Hartu hemen duzu andereño. Hemen, eskerrik asko, venga, jarraitu niri. Autobusa ikastolako parkinen dago. Beitu zuek, hau Txomin da, gure gidaria. Xumeak, kaixo. Hori da. Ze politxa, holan lagintxuak ikustia, ezta? Historia ezberdinak. Ederra, bai, egon gara ikusten. Oso politxa, zorionak danoi. Bueno, guazen komikiekin. Dakizunez, arkupetan, sartu zaretenean, igual batzuk ikusi dituzue, eta beste batzuk ez zarete fijatu, baina arkupetan daude danak ikusgai, bale? Hori da. Komikiak, lehenengo taldea. Guazen, eta sarituak dira Elisabete Gabilondo Marti planetagatik, eta Aitz Etxebarria eta Amaia Gomez Txinara bidaiagatik. Etorri sari hartzen. Beste bat. Berriro. Elisabete, bizi zara hemen, estenatokian, ez da? Zorionak. Oso ondo, eta txalo bero bat zuen bai. Aitz eta Amaia. Zorionak. Oso ondo. Apai, zorionak. Gero joango gara komikiak ikustera. Komikia, bigarren taldea. Hori da. Eta... Bigarren saria Moski Deba Aranetik, Enara Granados eta Leire Monkaiola. Eta lehenengo saria Klaus, Enara Lalinderena. Etorri Txalo saria jasotzera. Zorionak, Torri, hemen ipini. Betxe hartu lekua hemen. Bai, zuentzako bai egongo da, lasai. Bai. Oso ondo, txalo bero bat. Oin bai, sariekin.
Oso ondo, zorionak. Eta jarraituko dugu, komikian, 3. taldeko sariekin. Bale, epaimaikoek utzi digute hemen ohar bat. 3. taldeko irabazlea, Vitoria Nacho Alemanian nabarmentu dute. Lanaren originaltasunagatik, gidoiagatik, marrazkietako xehetasun mailagatik, zorionak. Hori da. Eta, 2. saria, amankomunean, Maite Errastirena. Eta bai, Vitoria Nacho Alemaniara, Maite Txintxurretarena. Beraz, etorri biok. Bindatoz. Bai, zorionak. Zorionak, Oso ondo. Zenbat neska gaur eszenatokian. Hori bebai nabarmendu behar dugu, Oso ondo, zorionak. Zorionak. Gogoratu, kanpoan daudela ikusgai, komikiak. Gero hartu, tartetxo bat. Denboratxo danak ondo ikusteko, pena merezi duelako. Oso ondo. Eta, orain bai, ikusi behar dugu ipuintxo bat. Ezta? Bai, Olatz Almortzak kontatuko digu otxoa. Ipuina. Olatz, mesedez, igo, eta prestatzen dugu momentutxu baten, bai lagunekin zatoz, fenomeno, asko sobeto. Lagunekin dana, asko sobeto. Aulkitxo bat aterako dugu? Bai. Oso ondo. Gure lankideak ateratzen do, eskerrik asko. Oso ondo. Izan ere eta tarte honetan ikusten duzuenak zer behar dugu guk, mikroak, behar dugu argia, behar dugu... Gure seminarisoko lagunek, seminarisoko langilek egiten dute eta txalo bero bat merezi dute bebai. Hori da. Tangoian dauden entzatere. Eskerrik asko. Moztu nik. Bestela ilunetan egongo ginake. Eta ez genuke piperrik ikusiko. Eta mutu. Gu hoi mutu. Otxoa. Neu naiz indartsuena. Egun batean, otxo batek, bapo jan ondoren, tripa ondo beteta zuela, basoan ibilbidetxo bat egitea pentsatu zuen. Digestioa egiteko horixe da horrena. Eta bitartean, basoko animaleekin hitz egingo du nitak zer pentsatzen duten jakiteko. Erbe txiki polit bat aurkitu zuen bidean. Egunon belarri handi, ezadazu, nor da indartsuena? Zeu zara indartsuena, otxo jauna, eki biribila da hori, inongo zalantzarik gabe. Otxoak, egoizea baino harroago, basoan aurrera egin zuen. Bai horixe, bikaina da otxoa izatea. Pixka bat aurrerago, txanogorritxurekin elkartu zen. Zein ederke ematen dizun kolore gorriak, tentagarria benetan. Esan txikitxo, zein da indartsuena? Zeu zara, ez izan zalantzarik otxo handi, inork ezin ditzu bestelakorik esan. Zeu zara indartsuena? Arrazoi nuen, beraz, neu naiz indartsuena. Atsegin dut besteen ahotik horrelakoak behin eta berriro entzutea. Aurrera xeago, 3 txerrikumeak aurkitu zituen. Zer da hau baina, 3 txerri txiki beranen etxetik urrun? Hori ardura gabekeria hori. Ezan txerrikumeok, nor da indartsuena? Zeu zara indartsuena, kementsuena eta ederrena otxo handi. Argi dago, neu naiz odoltzaleena eta bihotz gabeena. Otxo handi beldurgarria naiz. Guztiek dardarka azten diran ikustean. Aurrera jarraitu eta halako batean, 7 potxekin egin zuen topo. Kaixo langilean morratuok. Esan, nor da indartsuena?
zeu zara indartsuena, Otso jauna. Hori duketa, argi dago, oso argi. Ez dago zalantzarik, guztiek dakite. Baso honetako Otso beldurgarria naiz, beldurgarrietan, beldurgarriena. Orduan, apo txiki baten antzeko zerbait ikusi zuen bidean. Ene, zein ditxuzia zaren. Aizu, zuk ere jakingo duzu zen norden indartsuena, ezta? Zalantzarik gabe, nire ama. Baina zer diok, zakurraren putza, ia ezi hartaburua, ni azaretzea nahi alduk gaizki ulertuko nian. Norrezan duk dela indartsuena? Orain txezan dizut, nire ama da indartsuena, eta baita maitagarriena ere. Baina niri norbaitek gaiztokeriaren bat egiten badit, kontuz, gero nire amarekin. Eta zu, zer zabiltzan nire umetxoarekin? Zein zara zu? Ni Otso txiki maitagarria naiz, erantzun zion Otsoak apur bat atzerontz eginez. Eta alabazan ta ez bazan, zar dadillak alabazan, ta atera dadilla Bergarako zezen plazan. Zoragarria. Bueno, eta amaitzen goaz, ezta? Bai. Penaz, baina amaitzen goaz. Bueno, badakizue, udalak irriaren eta Xabiroren urtebeteko arpidetzak zozketatuko ditu parte hartzaileen artean. Hori betiko moduan. Ondorengo diapositibetan irabazleen izena-bizenak agertuko dira. Bai, agertzen joango dira, eta udala jarriko da harremanetan. Bera, zuekin, irabazi badozue zuekin. Zuek ez dozu zer egin behar, udala zuzenean zuen gana joango da, badakiten un bizitzareten. Lasai. Bale? Bai, bakite dana. Irabazleak. Hauek dira! Emma! Hugo! Irria Bizkarira, arpidetza irabazi dutenak. Osea, ondo batxala hondi bat? Hori da. Oier Marcos Gaiaztegi da. Hori da, eta hau da Xabiroiren. Alas, Neibai, Garazi, Jare, Oñaz, Garazi, beste Garazi bat. Eta Urko Alberdik irabazi dute Xabiroiren arpidetza. Oso ondo. Eta badakizue, ondorengo elbide horietan dituzuen bai grabaketak eta bai ipuinak eta lan guztiak ikusgai. Hori da. Gure aldetik, eskerrik asko eta zorionak zuei. Hori da, eta orain bai, igo daitezela saritu guztiak, leku egingo dugu hemen, talde argazki ateratzeko. Guara, kendu behar dugu. Bai, kendu behar dugu. Bestela ez gara sartuko. Mugitu aldugu, bai. Ez que dauka kablea, Bai. Bazen. Hori da, honatxe. Kablea. Ese Juan Daniela. Oso ondo, aurrekaldea bebai okupatu behar dugu, eserita. Zuegia geldituko zaite hemen, zenbat lan, Venga, hori da. Zenbat gauza irabazituzu, hori da, hartu lekoa. Zeukidabe. Hemen. Altuak atzera, hemen. Oso ondo, hartu lekuak. Altuak atzean, nino atzera. Hori, azu atzean. A ber, hauek, ere. Oso ondo. Betu haitz, sartu hortik. Hemen erdian leku pilo dau. Hemen erdian. Altuak atzean gaude, lasai. Bueno, txalo handi bat, eskatu behar dugu. Sonia, ez gaude denok. Jendeara falta da. Ai, ama. Txon, sari asko baratu ditugu. Bigarren lerro hau, igual. Oso, betu hemen sartu alzaie, hor. Eta sartu hor txe. Hori da. Oin bai, Sonia. Altuak zarete, baina ez zain altu. Sonia, nahi duzunean. Esate zebiltzana. Nigatik ja. Irriparra, ensaiatuko dugu irripar bat. Bat eta iru, ihi! Txalo bero bat! Topera.
Bueno, eta zuek badakizue, jarraitu idazten, jarraitu Marrazten. ideiak egiten, jarraitu Hori da. irudimenari, martxa emoten, eskerrik asko Hori da, datorren urtera mi arte. esker sortzaile guztio, txalo bera bat!